Espainiar estatu osoko emakumei iruzurra egiten zien gizonaren aurkako epaia hasi da goizean Gasteizen. Izen desberdinak eta ogibide desberdinak erabiltzen zituen bere biktimak engainatzeko. Iluntasunean gorderik bizi dira gure herriko kronika beltzak. Gure lana izango da horiek argitara ematea. Badira kasu batzuk mingarriak bezain harrigarriak direnak. Horietako bat da saio honetakoa. Gaurko gaizkileak gasteiztarra izan arren Hollywoodeko pelikula batetik ateratakoa dirudi. Francisco du benetako izena, baina mundu guztiarentzat David izango da. Milaka aurpegi izan ditu, baina egiazko bakarra. Espainiako iruzurgile handiena izatea. Rosana Macieira ibartarra Francisco Gómez Manzanaresen biktimetako bat da. Para todo el mundo siempre ha sido David. Quizás su profesión no era de lo más común, porque no conozco muchos pilotos. Asmatutako pertsonen azalean jarrita, 3 milioi euro inguru lapurtuko ditu guztira. Edo zertarako zegoen prest. Baita emakume bakarti eta zaurgarriak liluratu eta larrutzeko ere. Lo iba a dejar todo. Iba a dejar mi trabajo, mi familia, mis amigos, por él. Prestatu zaitezte egiaren bazterrik ilunenak ezagutzeko krimenik latzena ere, uste baino gertuago egon baitaiteke. Ba, 2017ko martxoan, Katalunian, Bartzelonan hain justu ere, Mossoen patrulla batek BMW zuri bat atzeman zuen, Bartzelona futbol taldearen kirol hiriaren inguruan. Eta gidariak David izena zuela esan zien, baina bere benetako izena Francisco Gómez Manzanares zen, eta Mossoek berehala atxilotu zuten, izan ere milioika euroko iruzurrak eginak zituen estatu osoan zehar. Francisco Gómez Manzanares, edo David, zeizenez ezaguna, poliziaren aspaldiko ezaguna zen, ia 25 urte zemakizkilako iruzurrak egiten estatu osoan zehar. Francisco gasteiztarra zen eta edozein motatako pertsonei iruzurrak egin zizkion. Azken urteotan Franciscok aukeratutako biktimaren profila oso zehatza izan zen. Konkretuki emakumeak izan ziren, 30-40 urte bitartekoak, seme-alabarik gabekoak, bikotekideri gabe, edo ezkongabeak, baina harreman afektibo baten bila zebiltzaten emakumeak. Eta emakume hauek ligatzeko aplikazioetan topatzen zituen, ikerketa luzea egiten zuen, eta ongi baino beto zekien zein izango zen bere hurrengo biktima. Bere azkeneko biktimetako bat Gasteizko emakume bat izan zen, 34 urtekoa, erabat lur jota utzi zuena. Bere nortasuna babesteko Ane deituko diogu. Anek profil bat sortu du ligatzeko aplikazio batean. Halako batean, espero ez zuen mezu bat jaso du. Nahigabe bidali dio igorleak pertsonaz erratu izan balitz bezala. Baina trampa bat da, azken xehetasuna ere pentsatua duena. Ezan izan nahi gabe, nahita egin ban, dena pentsatuta zaukon, eta helburu zehatz batekin aukeratu ban emakume hau. Francisco Kaneri kontatu zion, bere benetako izena David zela, eta Bartzelona futbol taldeko talde teknikoan egiten zuen lan, eta hasieratik argi utzi zion oso diruduna zela, luxuzko bizimodu bat eramaten zuela, gama altuko autoak, asko bidaiatzea ere gustatzen zitzaiola, eta lehenengo hartu eman horretatik ia egunero hasi ziren WhatsApp bidez hitz egiten, gelditzea erabaki zuten arte.
Zaragozako NH hotelean gelditzen ziren, Bartzelona eta Gasteiz bitartean. Asteburu asko egiten zituzten bertan beraien ihesaldi romantikoak. Francisco gai da pertsonengan zaurgarritasuna identifikatzeko. Entzuten dakien pertsona bada, pertsonen klabe emozionalak irakurtzeko gai da, eta nik uste dut irrikitua ikusten duenean, sartu egiten dela, ez? Identifikatzen duenean zer bere iritziz vulnerablea izan daitekeena, orduan txeia sartu egiten da, eta bere iruzurra aurrera eramaten du. Asteak aurrera doaz, eta Ane pozez txoratzen dago. Familia ere liluratzea lortu du. Ametxetako gizona da, David. Kontuan hartu berak zioela Bartzelona futbol taldean lan egiten zuela, eta orduan jokalariek sinatutako kamisetak edota baloiak ere oparitzen zizkien, Aneren ilobari edota bere koinatari. Neska horrentzat garrantzitsuak diren pertsonan aurrean irudi positibo bat eman eskero, errezagoa izango du bebai neskaren onarpena jasotzea, ez? Hor badago balioestatze sozialaren printzipio psikologikoa, ez? Bestek ontzat ematen badute, nik ere emango dut ontzat. Franciscok lortu du Ane Davidez maitemintzea. Haren konfiantza osoa du, eta harreman batean daudela sinetxarazi dio. Planaren hurrengo pausoa martxan jartzeko ordua heldu da. Etorkizuneko planak egiten hasi ziren. Nueva Yorkeko bidai bati buruz hitz egiten hasi ziren, eta nola Davidi izugarri asko gustatuko litzaioken bere maitearekin Nueva Yorkera joatea. Eta elkarrekin zeudela, Bartzelonako bidai agentziara deitzen ari zenaren plantak egin zituen, eta Manhattaneko hotelik onenean logela bat hartu zuen bere aurrean, eta horretarako bidaia hori ordaintzeko 2.900 euro eskatu zizkion Aneri. Ane eta Francisco ez ziren inoiz joan New Yorkera, azken momentuan Franciscok esan ziolako Aneri, bertan bera utzi behar zutela bidaia, Leo Messiren aita bertan zegolako Bartzelonan eta beren kargu egiteko esan ziotelako. Eta horren ordez proposatu zotzan uharte batzuetara joatea. Hori bidaia hori egin alizateko 2.000 euro gehiago eskatu zizkion Aneri. Uharteetara ere ez dira joango. Oraingoz Anek 4.900 euro eman dizkio bihotzeko Davidi. Berreskuratuko ez duen dirua. Bi bidaiak antolatzea eta gero ez ateratzea, hainbat engainu eta manipulazio eradokitzen ditu, ez? Francisco jasotako diru hori hitz faltsuetan oinarrituta dago, beraz horrek erakusten digu zein zen bere benetako asmoa, ez? Argi eta garbi iruzur delitu tradizional batean sar daiteke. Francisco ez da Aneren diruarekin ase. Gehiago nahi du. Familiaren dirua lapurtzeko aukera ere ikusi du, eta ez du zalantzarik izango. Ane zeharo itxutua dago, seko maiteminduta. Diru horrekin nahikoa ez zuenez, Franciscok Aneren familia iruzur egitea ere pentsatu zuen. Kasu honetan, bonu batzuetan inbertitzeko aukera aurkeztu zien, Barsako aholkularitza ezin hobea zeukatelako. Bere familiak ere ongi ikusi zuen eta hori egitera bultzatu zuten, eta orduan Anek 40.500 euro eman zizkion, eta Aneren gurasoek 30.000 eurotik gora bonu horietan inbertitu alizateko. Maiteminduta gaudenean pertsona horren aspektu positiboak idealizatzen ditugu. Errezagoa da pertsona horrengandik datorren informazioa sinistea, ez? Nik esango nuke Francisco dela iruzurgile bikaina, profesionala eta manipulatzen bebai badaki, eta kontuan izan behar dugu lepozuriko delitu gileen ezaugarrienetariko badala manipulazioa eta engainua. Handik gutxira, beste inbertsio mota bat egiteko aukera paregabea aurkeztu zien, kasu honetan Bartzelonako etxebizitza publiko batzuk erostea gerora saltzeko aukerarekin, eta kasu honetan 91.000 euroko iruzurra egin zien. Paradogikoki maiteminduen egunaren biharamunean geratu ziren David eta Ane, Anek eskatutako 91.000 euroak eman zizkion Bartzelonako pisura erosteko, baina handik aurrera inoiz gehiago, sekula gehiago ez zuen ikusi David. Bukatu zaio maitasun ipuina. Ane oraino hartu da 4 hilabeteko harreman hartan guztia gezurra zela.
Gertaera hauek depresio sakonean sartu dute. Oraindik ez da sendatu. Era el hombre de mi vida. Iba a ser el padre de mis hijos. Olako egoera bizitzeak maila psikologikoan eragin handiak izan ditzake, ez? Nahasmendu adaptatibo batetatik, trauma osteko estres nahasmendu bateraino joan gaitezke, ez? Harremanak egiterako orduan, inseguridadeak, beldurrak, konfiantza falta, eukitzea, ez? Me dice, este tipo de inversiones se hacen siempre en efectivo. Es que era increíble el poder de manipulación que tenía. Nahiz eta horrelako pertsonek ez duten inor hil, oso pertsona arriskutsuak dira. Azken batean ez dute empatiarik, oso manipulatzaileak dira. Eta beren onurarako den guztia egingo dute edozeren gainetik. Mota hauetako delituak Espainia seriotasunez epaitzen dira. Zigorrari dagokienez, 6 hilabetetik 3 urte bitarteko espetxe zigorrarekin epaitzen da, kopurua txikia baldin bada. Kopurua nabarmena baldin bada, orduan urte batetik 6 urtetako espetxe zigorrarekin epaitzen dira. Eta gainera, iruzur delituari beste osagarri batzuk gehitu behar dizkiogu, ez? Adibidez, kalte psikologikoak edo emozionalak kasu honetan gertatzen den bezala. Franziskok bizitza hondatu dio Aneri, baina berarentzat beste biktima bat baino ez da. Zerrenda luze batean beste izen bat. Izan ere, Franziskok mota guztietako pertsonei egin die iruzur, eta urte luzez gainera. Iruzurgile profesional baten aurrean gaude. Hauen nortasuna izan ohi da narcisista. Sarmagarriak ere izaten dira, ez dira inoiz damutzen, eta esan ohi da profil psikopatikoa betetzen dutela. Bere delitu historia, 80ko hamarkadaren erdialdean hasiko da. Gaztetan punta-puntako teknologia gailuak lapurtzen eta saltzen ibiliko da. Ez hori bakarrik, bankuko dokumentuak ere faltsifikatzen hasiko da. Poliziak laster izango du haren berri. Baina zerk bultzatu du Francisco Gómez Manzanares iruzurraren mundura? Nolatan egin zituen milaka euroko iruzurrak 20 urtez baino gehiagoz. Bilatu ditzagun erantzunak haren haurtzaroan. Francisco Gómez Manzanares 1974an jaio zen Gasteizen, bere aita okina zen eta amaldiz etxean egoten zen, ez zuen lanik egiten eta 6 errebetatik gazteena zen. Pakito bezala ere ezagutzen dute eta nahiz eta eskolan ez den graduatu, oso ume azkarra bezala ezagutzen dute. Kontuan hartu behar da, etxe horretako giroa, agian ez zela ume batzuk ezteko onena, aitak ordu asko ematen zituen etxetik kanpo, eta amak osasun mentaleko arazoak zituen, hortaz, seme-alaba hauen helburu bakarra lehenbailen etxe horretatik alde egitea zen. 20 urte bete berritan ekingo die denborarekin hobetuko dituen iruzurrei. Lapurreta txikiak egiten eta dokumentuak faltsifikatzen hasiko da, baina hiriko dendariak konturatu dira Francisco Gómez Manzanaresen trikimailuetaz. Teknikaz aldatu behar du bide honetatik jarraitu nahi badu. Bere bizitzako hainbat pasarte izugarri asmatuko ditu jende berriaren konfiantza lortzeko. Gezurrez beteriko bizitzaren hasiera izango da. Iruzurti profesionalen garapena hurrengoa da. Delitu txikietatik hastea eta gero eta delitu handiagoak egitea. Franziskok garrantzi handia emango dio bere itxurari, gezurra osatzeko giltza izango da. 1989ko udaberrian, Franziskok gama altuko kotxe bat gidatzen du Gasteizko kaleetatik. Baina ez da berea, Donostiako banku bateko langile bati usurpatu dio. Garai hartan oso ohikoa zen mota hauetako kotxeek irrati instalazio bat edukitza, gogoan hartu garai haietan etzegoela mugikorrik eta euren artean hitz egiteko, hau da lagun berriak topatzeko, lagun talde bat sortzeko, irrati bidezko komunikazio hori erabiltzen zuten.
irratian bidez, jendea deika eta elkarrizketak egiten zituzten eta taldetxoak sortzen ziren. Kasu honetan, Franziskok talde horietako bat entzun zuen eta elkarrizketa horietako batera bildu zen eta deitu egin zuen jakiteko bilera horietara joateko aukerarik zeukan. Irratizale horiek batez beste 20 bat urte zituzten, Franzisko garai hartan 25 bat urte zituen, denak gazteak ziren eta horregatik biktima perfektu bilakatu ziren berarentzat. Gasteizera iritsi berria zela esan zien eta oso azkar beren konfiantza erabazi zuen. Franziskok bere burua aurkeztu zuen ertzain modura, konkretuki bizkartzaina zela esan zien, eta horregatik ez zuela uniformerik erabiltzen. Arrazoi desberdinak daude, pertsona batek beste pertsona bat dela asmatzeko. Batetik autoestima baxua daukazulako eta zure realitatea gustatzen ez zaizulako, beste realitate batean bizitza nahiago duzulako. Bestetik manipulatzeko. Gerora gainera desagertu nahi badut, erresagoa izango dut nire realitatea fikziozkoa balimada, benetazkoa balimada baino. Franziskoren nortasuna oso erakargarria da, eta bere lagun gazteak txundituta daude berarekin. Berehala bihurtu da taldeko liderra. Ez izen atsegina ere jarri nahi izan diote. Hau dia, jentea. Berehala taldeko kidei iruzur egiten hasi zen, horietako bati esaterako bere etxea, beto esan da beren eskalagunaren etxea saltzen saiatu zen, beste bati mugikorren denda batean inbertitzeko aukera zegoela ere esan zion, eta honi 1.000.000 bat peseta eskatu zizkion, eta beste bati esaterako ordenagailu bat erosteko 600.000 peseta kendu zizkion. Taldeko kideek taberna batera joaten ziren eta bertan noizbenka ertzain buru batekin topatzen ziren. Ertzain honekin oso lagun ona egin zen, oso estukoa. Horren ziren lagunak juntzirala askotan ertzain honen etxera eta ertzain honek bere uniformea janzten uste zion, argazkiak atera zizkion eta Franziskok argazki horiek ondoren erabiliko zituen bere iruzurretarako. Autoritate figura bati bebai ziria sartu diola jakiteak bere egoa handitu egiten du, ez? Nik uste dut narzisismo puntu bat daukala, ez? Kontrola eta boterea duela sentitzearen beharra dauka, miretsia izatearen beharra dauka. Taldekideek diotenen lilura itxu horren azpian, kide batek zerbait arraroa sumatu du. Ertzaintzako burua ezagutzen du, eta Franziskoren datuak poliziaren datu basean sartzeko eskatu dio. Bertan ikusi dute, 1989 urtea baino lehen, hainbat iruzur egin zituela. Bere datuak konprobatu zituztenean, hor konturatu ziren izatez Gasteizkoa zela, etzela ertzaina, eta diru guztia lapurtu ziela. Handik gutxira atxilotu egin zuten, egun batzuetan aski utzi zuten eta Franziskok ihes egin zuen. Nire ikuspuntu profesionaletik, Franziskok delinkuentziari loturiko bizitza izango du. Francisco Gómez Manzanares Galiziara heldu da, Espainia osoan zehar iruzurrak egiten ibili eta gero. 3 urte igaro dira, Gasteiztik aldekin zuenetik, eta teknika perfekzionatu du. Gezurra muturreraino eraman du. Nortasun berria asmatu du. David da orain, eta Iberiako hegazkin pilotuz jantzita dabil, Ourenseko kaleetatik. David geratzeko etorri da. Franziskok errealitate berri bat sortzen du hasieratik, David sortzen du estatus sozial handiko pertsona eta manipulatzailea da, beraz, harrapakari hutsa da. Mozorretarako batez ere, miresgarriak diren pertsonak aukeratze ditu, autoritate plus hori emango diotenak, ez? Eta hola, influenzia prozesuetan eragin handiagoa izango duela, bermatzen duelako. Beste izen abizen batzuk erabiltzaz da delitua. Delitua da beste pertsona baten identitatea lapurtzen baldin baduzu. Eta horrekin, etekin edo onura bat lortzen baldin baduzu, orduan, hitz egin aldugu delitu bati buruz. 2002 urtea da, eta interneten ligatzeko atariak maitasuna aurkitzeko moduak eraldatu egin ditu. Franziskori ezin hobeto etorriko zaio. Biktima eskaintza amaigabea da berarentzat. Bere helburua, bikote irrika duten emakume zaurgarriak erakartzea. Horrela, Ourenseko emakume batekin harremana hasiko du.
Emakume honekin hasieratik harremana sortu zuenean, piloto uniformea erakutsi zion, zita askotara pilotoz jantzita joaten zen, eta handik hilabete gutxitara elkarrekin bizitzera joan ziren. Emakume honek noski inoiz ez zuen susmorik izan, dena sinisten zuen, eta halako batean Iberiako bidaia agentzia bat zabaltzeko proposamena egin zion, bera bertako langilea zela eta erreztasunak izango zituztela, eta horretarako 10.900 euro eskatu zizkion emakume honi. Handi gutxira, emakumea hasi zen sumatzen zerbait arraroa Davidengan, adibidez kalera irtetzen zala dokumentazio gabe edo kreditu txarteli gabe. Horrez gain, dirua eskatzen zionean, eta emakumeak ezezkoa esaten zionean, Davidek bere jarrerare aldatu egiten zuen eta hasten zen aurpegiratzen gauzak emakumeari. Francisco oso pertsona manipulatzaile da. Azkenean, errudun sentiaraziko du bestea, berak nahi duena lortu arte. Nik uste dut oso eskrupulo gutxi dauzkan pertsona baten aurrean aurkitzen garela. Ez da gauza bera distantzia emozionala dakasun pertsona bati iruzurtzea, edo harreman interpertsonal bat, edo bikote harreman bat daukasun pertsona bati iruzurra egitea, ez? Hemen azalean geratzen dira Franciscoren ezaugarri psikopatikoak, ez? Daukan harreman interpertsonaletan ipintzen duen distantzia emozional hori, zelako azaleko binkuloak eraikitzen dituen, ez? Zelako empatia falta daukan, bebai, ez? Egoeraz nazkatuta, emakumeak salatzea erabaki du. Baina komisariara joan denerako Francisco aldegina dago. Beste behin ere. 2003 urtean Euskal Herrira itzuliko da David pilotu faltsua. Soraluzen lur hartuko du. Pertsonaiari helduko dio eta 150.000 euro baino gehiago lapurtuko ditu. Bitartean Eibarren azalez aldatu eta bat formulako talde handi bateko kide modura aurkeztuko da. Hainbat urte igaroko ditu bertan. Etxeen salerosketarekin loturiko iruzurraren bidetik joko du. Eta sekulako txikizioa utziko du. Franciscok Galiziatik Euskal Herrira itzultzea erabaki zuen, Gipuzkoan Soraluze herriko neska batekin irteten hasi zen, Elsarekin, eta honi ere David izena zuela esan zion, eta Iberia hegazkin konpainiako pilotua zela, noizbait Elsa joan zen bere bila aireportura, eta bera uniformearekin, eta Iberiako maletatxoarekin ateratzen zen, eta hegazkina aparkatu berri zeukala ere esaten zion. Elkarrekin bizitzera joan ziren eta ezagutzen zutenek luxuzko bizitza zutela esaten zuten. Nik uste dut Franciscok oso argi zeukala bera nor zen eta David zer zen, esan nahi dut. Iruzurgilentzako identitate faltsu bat asmatzea da euren helburuak eta nahiak lortzeko erabiliko duten tresna. Bere sinismen eskalaren arabera, berak egiten duen guztia legitimatuta dago. Berak badaki zer egiten ari den eta zertan dabilen, ez? Elsa ere seko maitemindu da Davidez. Bidea libre du iruzurrari ekiteko. Herri osan etxe bizitza berri batzuetan inbertitzeaz hitz egiten dio, pasatzen utzi ezin diren aukera horietako bat. Baina etxeak ez dira existitzen. Elsa izeneko bikotekide honi 52.000 euro kendu zizkion eta bere aitari, bere aitagin arrebari 100.000 euro eskatu zizkion. Francisco ez zuen inolako sentimendurik, ez zuen ezer sentitzen ez bere bikoterekiko, ez lagunekiko, psikopata sozial bat zen. Pertsona hauek ez dute empatiarik, ez dute ezer sentitzen eta beren onurarekiko egingo dute lan beti. Horrez gain, Soraluzeko bi bizilaguneri, bebai esan zotzien etxe batzuk saltzeko proposamena egin ziren, benetan existitzen ez zirenak, eta horrela lortu zituen alde batetik 121.000 euro, eta bestetik 50.000 euro. Berak horrekin asko jokatzen zuen, ez? Produktu esklusiboak aurkeztuz, beraien biktimei, olako inbertsio bebai oso erakargarriak. Franciscoren biktima gehienak emakumeak dira, batetik, beraren iritziz agian erzagoak direlako manipulatzeko, eta baita ere amodiozko erlazio bat sortzeko aukera duelako, eta horrek denboran zehar diru gehiago lortzeko aukera emango diolako. Soraluzen 1.000 euro lortzeak ez du asebete, eta Eibarren ere hasiko da harrapakin gehiagoren bila. Bikote baten lagun min egingo da eta gero bizitza ondatuko die. Francisco Gómez Manzanaresek
ez du errukirik. Francisco Soraluzen bizi zela alboan itxatxita dagoen Eibar herrira joaten hasi zen eta zehazki ordu asko eta asko ematen zituen bertako joko areto batean eta bertako langileen lagun mina egin zen, hauek Rosana eta bere senarra ziren. Francisco hasi zenean Rosana eta beren bikotekideekin hizketan hasi zen bilatzen euren gustua eta konturatu zen formula bat gustatzen zitzaiela. Hori ikusita David Iberiako piloto izatetik David Ferrari Formula bateko kide izatera pasa zen. Gezurraren maisua da Francisco. Hitz jario etengabeak eta Rosanari egiten dizkion opariek sinesgarritasuna eman diote lanbide aldaketari. Rosana eta bere senarraren konfiantza irabazteko, liluratuta uzteko opariak ere egiten zizkien, esaterako Ferrariren merchandising osoa oparitu zien ustez Kimi Raikkonenek sinatuta. Pertsona honen bilakaera aztertzen baduzu eta ikusten baduzu bere funtzionamendua zein dan eta bere jokamoldeak zeintzuk diren, burura etorri altzaizu psikologia sozialeko libururen bat irakurri duela eta bai ikusten dugu Francisco adimen interpertsonal handia daukala, ez? Pertsonak berak nahi duen lekuan ipintzeko gaitasuna dauka, beste guztien nolabaiteko onespena ere lortzeko, ez? Es un lobo que se mete, pero vamos, donde puede y se viste de cordero lo que haga falta. Francisco iruzurrak ez zituen egun batetik bestera egiten, dagoeneko Rosana eta bere senarrarekin 4 bat urteko harremana zeukan, harreman oso estua, Francisco eta bere bikotekidea Elsa euren etxera ere joaten ziren askotan afaltzera eta halako batean etxe bizitza bat erosteko proposamena egin zion, ustez Errioxan egin behar zituzten etxe bizitza batzuk eta hori erosial izateko Rosanak eta bere bikotekideak 81.000 euro eman zizkioten Davizi. Dirua eman eta ordu betera, Rosanak odola gatzatuko dion deia jaso du. Bere aizpada. Davidekin kontu zibiltzeko esan dio, Eibarren zurrumurrua zabaldu baita, hainbat jenderi iruzur egin diola. Mugikorrera deitu dio, baina ez dago erantzunik. Rosanak ere ez du berriz ikusiko. El daño emocional que deja a su paso es brutal. Rosana Macieira eibartarra Francisco Gómez Manzanaresen biktimetako bat da. Para todo el mundo siempre ha sido David. Quizás su profesión no era de lo más común, porque no conozco muchos pilotos. Eibarren Rosana elkarrizketatzeko aukera izan nuen eta erabat harrituta geratu nintzen, arreta eman zidan nola iruzurretik urteak igaro arren oraindik ere terapian, tratamendu psikologikoan, botikekin jarraitzen zuela, kalte emozional ikaragarria egin zion eta berak ohartarazi nahi izan zigun oraindik ere Franciscoren biktima asko egon daitezkela, salatzen ez dutenak lotxa ematen dielako gertatutakoak. Horlako kasuetan lotxa sentitzea oso normala da. Horlako zerbait egiten dizutenean, horlako iruzur handi bat egiten dizutenean, nolait zure duintasuna ere ikutua ikusten da, eta hori asimilatzea eta hori onartzea, oso prozesu zaila izan daiteke, ez? Lotxa hori gestionatzea. Iruzurgile batek kalte ekonomiko ez gain, noski, ondorio edo kalte psikologikoak eragiten du biktimengan, eta hori ikusi da, biktimek azkenean osasun mental arazoak izaten dituztela. Batez ere, kuadro postraumatikoak ikusten dira. Lo egiteko arazoak, ansiedadea bezalako sintoma animikoak, sintoma depresiboak. No contesta mis llamadas, no contesta mis mensajes. Voy a la Ertzaina, sabían, pero vamos, muy bien de quién estaba hablando. Polizia Soraluzeko etxera atxilotzera joan denerako, Francisco berriz ere mamu bat bezala desagertu da. Ertzaintza Davizen neskalagunaren etxera joan zen, Soraluzera, eta bertan Elsa izeneko neska honek kontatu zien, Francisco, Davizek, berak deitzen zion bezala, etxean bazeukala maletatxo bat kandadu batekin itxia zegoena, eta beraien harremana inondo ez zegoen momentu batean, eztabaidaren bat izan zutenean, berari maletatxo hori zabaltzea bururatu zitzaiola, eta bertan topatu zuela Francisco Gómez Manzanaresen nortasun agiri bat. Izen hau ikusitakoan, emakumeak Elsak aurpegiratu egin zion gizonari, hau da David edo Franciscori, nortzen, zein zen identitate hau, eta oso azkar eta odolotzez Francisco gerantzun zion barne ministeritzak identitate faltsu bat eman ziola armadan egontzelako piloto bezala lan egiten. Eta militarrak mehatxatuta zeudenez, segurtasunagatik identitate faltsu bat eman ziotela. Harrigarria.
Ertzaintzak ikusi zuenean Francisco ihes egin zuela, beren telefonoa geolokalizatzeko baimen judiziala eskatu zuen, eta ikusi zuten Zaragozan zegoela. Beste behin gutxigatik libratu da Francisco. Baina beldurrak ez du gelditu, are gehiago. Sokan ibiltzearen sentsazioak mugitzen du. Zaragozara egin du ihes, Euskal Herrian lapurtutako 1,5 eurorekin. Noski, Zaragozara joatea eta ez beste edonora, ez da pentsatu gabeko erabakia. Ertzaintzak Soraluzeko pisuan Francisco utzitako gauzak arakatu zituenean, bertan diska bat topatu zuten, eta diska horretan hainbat argazki zeuden Francisco beste emakume batekin agertzen zena. Hor ikusi zuten ezkutuko harreman bat zuela, eta Euskaditik ihes egin zuenean emakumearen gana joango zela, hau da, Zaragozara. Zaragozan, Franciscok luxuz beteriko bizitza darama. Formula bateko istorioari heldu dio, eta bere familia Brasilen bizi diren enpresari aberatsak direla ere asmatu du. Neska eta bere lagun minak galdu ezin duten inbertsioak egitera bultzatu ditu. Dirua eskatu zien Madrilen etxebizitza batzuk eraikitzeko lursaietarako, Bartzelonan luxuzko pisu bat erosteko, guztira 250.000 euro inguru lapurtu zizkien. Emakumea asistenean susmotxarrak izaten, erabaki zuen poliziara deitzia, eta orduan Polizia Nazionalak ikusi zuen benetan gizon hori ez zela David, benetan Francisco zela, Euskal Herriko iruzurgile bat, eta hori jakin zuen ertzaintzako datuekin alderatu zuen momentuan. 2008ko urrian atxilotu du Polizia Nazionalak Francisco Gómez Manzanares, Zaragozan. Bukatu da ihesa. Gutxienez, 660.000 euro lapurtu ditu estatu osoan. Salatu duten lurralde bakoitzean epaituko dute, eta Burgoseko espetxean bukatuko du. Kartzelan ere sekulakoak egin zituen, batzuek esaten dute etako presoei iruzur egin ziela, beste batzuek esaten dute funtzionarioei egin ziela iruzur. Dena delakoa, 2011 urtean Burgosko espetxera mugitu zuten. Burgoseko espetxean bazirudien Francisco hobeto portatzen hasi zela, ekintzetan parte hartzen zuen, bertako preso baten lagun mina ere egin zen. Hala ere zintzoaren plantak egiten zituen, baina ez zuen denborari galdu, berehala lortu zuen, kartzelan izatea ia ezinezkoa den telefono mugikor bat. Kartzelan ere bere abilezia sozialak erakusten ditu, eta bere abilezia komunikatiboak. Hirugarren gradua lortzeko bidean, kartzelako lagunak lana lortu dio Burgoseko okindegi batean. Aspaldiko partez Francisco ez da David, benetako lana dauka, ordutegi jakin batekin. Bide zuzenetik doala dirudi. Ez dio asko iraungo ordea. Horrelako perfileko pertsonak, hau da, psikopatia bat daukaten pertsonak bergizarteratzea oso zaila da. Egia da, nahiz eta psikologikoki tratamenduak eduki edo oso garbi daukatela beraiek zer nahi duten eta hori lortzeko edo zer egingo dutela. Okindegiko jabeari dirua lapurtu dio eta bota egin dute. Handik gutxira, taberna batean lana lortuko du. Bezeroekin aurrez aurre egotea baliatuko du, gezurraren eta iruzurraren mundura itzultzeko. David itzuli da. 2015 urtean, Francisco Burgosko taberna honetan 6 bat hilabete zegoen zen lanean, baina egun batetik bestera gaixo zegoela esan zuen, baja hartu zuen eta bapatean desagertu egin zen. Franciscok tabernatik alde egin eta gero justo, bertan agertu ziren bezero batzuk, oso urduri eta oso azerre, berarengatik galdetzen, eta, esaten, diru asko zor ziela. Franciscok 3. gradua apurtzen duenean, preso bezala jasotako onurak galduko ditu. Francisco ez dute tabernan berriz ikusiko. Ez da kartzelan ere. Auto bat lortu eta ziztu bizian aldegindu. Benetako espetxea Francisco izatea da. Askatasuna behar du. David behar du. Posible da, kasu honetan, Franciscorentzat David behar psikologiko bat bihurtzea. Berak proiektatzen baitu Davidengan pertsona arrakastatsu bat, segurtasun handikoa, kontrol absolutoa daukan pertsona bat bezala. Eta bera bezala bizi nahi du. Baliteken bere beldur handienetako bat hori izatea, gezur guzti horiek amaitzea.
Francisco Gómez Manzanares besteak baino pausu bat aurrerago dabil beti. Kartzelan, telefono mugikorrarekin, hainbat emakumerekin izan zuen harremana ligatzeko aplikazioen bidez. Espetxeko baimenak baliatzen zituen haiekin egoteko. Horietako bat Karla da, Kataluniakoa. Familia sortzeko bikote bila dabilen emakumea. Kartzelatik ihes eginda, Bartzelonara jo du. David berreskuratu du, eta beste lanbide arrakastatsu bat asmatu. Argi geratu da, Francisco gezurtia bezain irudimentsua dela. Itsas salbamentuan lan egiten ziola esan zion, Galizian hain justu ere, eta horrek egia esan justifikatzen zuen nola bere asteburuetako baimenak erabiltzen zituen emakume hau bisitatzera joateko Katalunian. Nik uste dut Francisco gai dela zerbait sentitzeko norbaitengan. Distantzia emozionala ipintzen du. Distantzia horrek erraztu egiten dio bere maitalei iruzur egitea. Karlarekin berdin egingo du. Hasi zitzaion esaten, beren ametxetako negozioa zabaltzen edo izaten lagunduko ziola, eta horrela Francisco lortu zuen, Karlak berari ematea 18.000 euro. Karla konturatu zenerako, David desagertu gintzen. Itsas salbamenduko sargento bezala aurkeztuko du bere burua beste hainbat biktimen aurrean, eta biktima hauetako batek salatuko du 870 euroko iruzurra egiten diolako. Salaketa hau izango da bere atxiloketarekin bukatuko duen ikerketa hasiko duen guztia. Franciscok jakindu salatu egin dutela. Pertsonaia zaldatu behar du berriz ere. Emakume zaurgarri bila jarraituko du. Franciscok salatua izan zela jakiterakoan bere identitatea ere berriro aldatu egin zuen. Kasu honetan, Barcelona Futbol Club taldeko kide teknikaria zela esaten zuen. Barcelonako futbol taldeko langilearena ziurrenik berak gehien disfrutatu zuen mozorroa edota pertsonaia izan zen, bera Barsako zale sutsua zelako eta mundu guztiari kontatzen zion nola Messiren edota Neymarren laguna zen bera. Garai honetan ezagutu zuen Ane, 161.000 euro lapurtu eta bihotza apurtu zion Gasteizko biktima. Franciscok ez daki, baina bere aurkako salaketak abiatutako ikerketa aurrera doa. Polizia gero eta gertuago dago. 2017ko martxoaren 11an, bera ikertzen ari diren poliziak guardia egiten jarri dira Barsaren kirol hiriaren inguruetan. BMW isa 6 baten bila ari dira, eta halako batean Ana azaldu da. Mosoek geldiaraz egin zuten, esan zioten identifikatzeko, David bezala identifikatu zen, eta orduan atxilotu egin zuten. Eta azken urteetan 7 salaketa zeuden beren aurka. Atxiloketak Francisco Gómez Manzanaresen kasua ezagutarazi du eta komunikabideen interesa piztu du. 2019an 2 urte daramatza Zaballako espetxean. Martxoan, Aneri, Gasteizko emakumeari egindako iruzurragatik epaituko dute Arabako lurralde auzitegian. Akusatuak WhatsApp bidez bere burua David Pons bezala aurkeztu zuen Kataluniako gizon aberatsa zela eta Barcelona futbol taldeko staff teknikoko kidea zela esanez. Biktima emakume gasteiztar bat da eta esan du hilabete gutxitan gizonak dependentzia emozional estua eraiki zuela. Francisco egia esan nahiko itxura zabarrarekin agertu zen, ile luzea eta zikina eta sudurreraino ere aurpegia estalita agertu zen epaiketara. Fisikoki oso itxura txarren aurkeztu zen epaiketan, taktika bat bezala, argi eta garbi, berak ikusi nahi zuen, etzela psikopata maltzur eta gaizto bat, baizik eta pertsona simple bat arazoak zituena. Ane lurriota ikusi genuen epaiketa horretan, depresio ikaragarriarekin zegoela kontatu zuen, eta negar zotinka kontatu zituen Franciscok egin zizkion iruzur guztiak. Lo iba a dejar todo, iba a dejar mi trabajo, mi familia, mis amigos, por él. Olako funtzionamendu psikopatologikoetan biktimak bakartzea oso ohikoa izan daiteke, ez? Kasu honetan, Franciscok bere biktimak bakartzen zituenean, lortzen zuen pertsona horrentzako garrantzitsuak diren pertsona horietaz aldentzea eta bera bihurtzen zen bere euskarri bakarra, ez? Eta horrela errezagoa zeukan pertsona hori manipulatzea eta pertsona horreri iruzurra egitea, noski. Franciscok itxura erabat baldarra edukitzeaz gain, ez du damurik erakutsi, ez da une batean ere.
Franziskok bere aurkako akusazio guztiak noski ezeztatu egin zituen, eta are gehiago errua biktimari botazion, oso deigarria zen Franzisko benetan hotz agertu zen epaiketa horretan. Que utiliza el hecho de que a mí me detienen y sale la noticia para perjudicarme, porque otro motivo no tiene. Y es más, creo que con ella me he portado muy bien. Nik esango nuke Franzisko izan daitekela matxista. Azkenean emakume biktimak aukeratu izanak arrazoi batengatik izango dela, gainera ezaugarri zehatz edo konkretu batzuengatik, eta hemen baliatu dela gizarteak emakumeengan eragiten duen presio sozialaz, konkretuki amatasunaren inguruko presio sozialaz. Franziskok inungo momentuan ez zuen ez damurik erakutsi, ez da barkamenik eskatu ere. Bera bazekien, oso ondo zekien zer egiten ari zen eta horrek ere mina egingo ziola biktimari. Franziskok sentimenduak euki badauzka. Ez daukana da damua eta empatia afektiboa sentitzeko gaitasuna. Franziskok ez du bakarrik iruzurra egin. Franziskok ere dokumentuak faltsifikatu ditu, sinadurak faltsifikatu ditu, eta baita ere kalte emozionalak eragin ditu. Nik esango nuke Franzisko badela manipulatzaile eta iruzurgile bikaina, konkretuki lepozuriko delitugilea, ezaugarri horiek betetzen dituelako, eta beren portaera beti justifikatuko du, saiatuko da sinestarazten biktimaren errua dela beti, eta ez da damutuko inoiz. Franziskok bere funtzionamenduan berezko joera dauka arauak ez errespetatzeko, berezko joera dauka bebai ondokoak gutxiesteko, ikusita bere pertsonalitatearen oinarrian oso finkatuta dagoela, nik zalantzak dauzkat egiteari utziko ote dion. Arabako lurralde auzitegiak 4 urteko kartzela zigorra ezarri dio gizon bati beren eskalagunari iruzur egitegatik. Iruzurren kasuak noizbehinka jorratzen ditugu guk albistegietan, baina esango nuke Francisco Gómez Manzanaresen abezelakorik sekula ez geneukala ikusita, izan ere pertsonaia benetan kamaleonikoa da, 25 urte, baina gehiago eman ditu, erkidego desberdinetatik mugitzen, milioika euroko iruzur egiten, eta esango nuke pelikula bateko kasua ematen duela honek. Gasteizko emakumeari egindako iruzurragatik, epaileak 5 urteko kartzela zigorra ezarri dio Francisco Gómez Manzanaresi. 50 pertsonak baino gehiagok salatu dute Francisco, baina askoz gehiagori egin die iruzur. Beste kondenak gehituz, 2030 urtera arteko zigorra du. Baina dagoeneko hasi da baldintza bereziak izaten.